anazadiko bolondarza gara, anazadiko baskiti gara, eta gure dedikazioa batez be, da bilatzie gerra zibileko desagertu. Kasu honetan, jakin bagenek izan eremu honetan, sasoi hartan moz direla kombate batzuk, eta justo, arpiten garen leku honetan, guk uste dugu ies egiteko leku da, ez? 2023 urtien, bilatzen da emetik eta 50 metrora gizak izenak diren ezur batzu, ez? Jarraitzen dugu eremu honetan lanketa etxe, porque uste dugu bai badekola potentziala, uste dugu fosa bat agertzen lekoena. Giza be egon aldirela, eta pasan urteko udabarri horretan, beste lan egun baten, bilatzen dugu beste oietu mentaliko batzuk, txampon batzuk direla. Ikusten dugu, bertan, zelan hankako ezur batzuk agertzen diren, eta ja uste dugun fosa hori, fosa bat da, uste dugu fosa bat da. Eta, berko gunean, hemen ikusten gauza moduen, ikusi egun moduen, desobirazia egiten da, eta honegaz, azten da, beste eremu dela alegina, identifikazioeko alegin hori. Ez dakit aukerak egongo diren, ez dakigu hor aukitzen diren ezur horrek aukera hori emongo badabe, ADN-eko probak egiteko, edo beste konparaketa baterako kalidade badeko nazur horrek, orduen, hori ametik aurrera, laborategiko persona horrek, aztertuko da bene dai bat da.